Ongi etorri guztioi, herri palestinarrarekiko elkartasuna berretsi dute kafeko hainbat enpresa batzordek. Hain zuzen ere, enpresak Israelekin duen harreman komertziala hausteko eskatu dute, eta nazioarteko legedia errespetatzeko, giza eskubideak ez urratzeko eta Israelekin harreman komertzialak eteteko eskatu diote zuzendaritzari. Lapurdiko ikastetxe bati hotel erreserba ukatu diote Bilbon euskaraz hitz egiteagatik. Hizkuntz eskubideen behatokiak jasotako salaketak dioenez, Lapurdiko eskolako langileak espainolez mintzatzen ez zirenez, ez zituztela bertan hartuko esan zieten. Donostian kartzelan sartu da asteburuan ostatu batean emakume bati sexu erasoa egin zion gizonezkoa. Erasoa etxegabeendako gaueko aterpea zerbitzuan izan zen larunbat gauean. Udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak gertatutakoa gaitzetsi dute eta elkarretaratza egin dute. Marta García Teran zehar errefuxiatuekin taldeko ekintza sozialeko eta eskubideen defentsako zuzendaria izan da duela astebete aktualitate solasaldian, babes eskaera prozesuaren nondik norakoei, errefuxiatuek aurre egiten dieten zailtasun eta erronkei, gorroto diskurtsoei edota politika publikoei buruz hizketan. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian errefuxiatuen inguruan arituko gara hizketan. Babes eskaera prozesuaren nondik norakoak, aurre egin behar dizkieten erronkak, edota haien inguruan zabaldu diren gorroto diskurtsoak jorratuko ditugu besteak beste. Eta horretarako, 11. platoan daukagu Marta García Teran, zehar errefuxiatuekin elkarteko, ekintza sozialeko eta eskubideen defentsako zuzendaria. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon. Hasteko irudi orokor bat egitearren, konta iguzu azken urtean edo azken garaietan zenbat pertsonek eskatu duten babesa hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, eta gaur egun datu horiek baldin badituzue zenbat pertsona dauden figura horren pean hemen bizitzen? Bai, lehenengo eta behin joera ikusten ari gara, gero eta pertsona gehiago eskatzen ari dira asiloa eta nazioarteko babesa. Ez da igoera handia, baina nabaritzen da zer gertatzen ari dela. Munduan zehar, ez da bakarrik hemen. Eta gorakada pizka bat egon da azken urtean, ez da hainbesteko, baina ikusten da. Eta kontua da adibidez, Euskadin, Bizkaia, izan da 3. probintzia estatuan non pertsona gehiago eskatu dute asiloa. Eta hori da lehenengo aldiz. Azken urtean izan zen 5. Baina orain ja 3. Eta hori begibistan dago zer gertatzen ari da, ziurazki estatuaren iparraldean, agian hemen Euskadin edo daukagu sistema bizitzeko gauzak hobeto eta horrezegatik gero eta jende pizka bat gehiago etortzen da honaino eskaera egiteko. Hala eta guztiz ere gauza bat da non sartzen zara eskaera, momentu honetan Bizkaian, Gipuzkoan edo Araban, eta gero sisteman sartzerakoan non bukatzen zara, zenen eta asilo sistema estatutik ikusten da. Orduan, zu sartzen zara zure eskaera Bizkaian, baina gero plaza bat lortu duzu, ez dakit Murzian, Burgosen edo Madrilen. Orduan, importantea da zenbakia? Bai, noski. Zeren eta jendea hemen dago eskatzen asiloa eta zer egiten behar ditugu horiekin denbora pasa eta gero, prozesua ez dela bapatekoa, irauten du hilabeteak, urteak eta bar. Baina plaza hartzerakoan gero agian ez daude hemen Euskadin, beste lekuan daude. Eta orduan badauzkagu zifra behintzat hemen zenbat ekasi duten nazioarteko babes edo asilo eskaera prozesu hori? Bai, adibidez, aurten lehenengo 6 hilabetetan, maiatzaren 11 arte, 3.633 pertsonak eskatu dute Euskadin nazioarteko babesa.
Eta joera guzti gora bera berdina da, pasaden urteko bezala. Kontua da, ikusten ari gara, nazionalitateak etorritako jendea, nondik etortzen diren, aldatzen ari da pizka bat eta beste gauzagatik. Eta momentu honetan, Kolonbiatik etorritako jendea gero eta gutxiago eskatzen ari dira babesa. Pasaden urtean orain baino, ehuneko 60 gutxiago eskatzen ari dira. Eta hori relazio zuzena dauka erreglamendu berriarekin, Espainiako erreglamendu berriarekin, LOEX-ekin, bai. Aipatu duzu eskaera prozesu hori luzatu egin daitekela, hilabete askotakoa edo izan daitekela, urtetakoa ere. Nolakoa da prozesu hori, esan nahi dut, ze pausoak ematen dira, jendeak irudi bat egin dezan, zer nolako ibilbidea egin behar den halako eskaera bat egiteko? Lehenengo eta behin informazio da gakoa. Jakin behar duzu zenbat denbora eman du prozesu osoa, baina ere jakin behar duzu zeintzuk dira arrazoiak. Zeren eta zuk nola esan, aldarrikatu behar duzu zer gertatu zaizun eta frogekin. Orduan agian, zu asilo eskatzerako bidea daukazu, baina ez badaukazu frogarik zaila egingo da. Orduan, lehenengo eta behin informazioa, eta horretarako adibidez guk gure bulegotan Gasteizen, Donostian eta Bilbon, lehenengo bilera bat edo egiten ditugu pertsonekin ikusteko zeintzuk dira bideak. Eta asilo eskatzerako bidea bada posible, laguntzen diegu, noski. Eta gero, hori da lehenengoa, eta bigarrena da hitzordua lortzeko. Poliziarekin egiten behar da prozesu osoa, eta hitzordua lortu behar da. Eta, segun eta zein probitxatan zaude, desberdina da. Batzuetan da webgune bidez, besteetan, adibidez, Bizkaian edo Gipuzkoan telefonoz, eta segun eta non zaude, denbora desberdina eman behar da, itxaroten, jakiteko zein da zure data, eta noiz izango duzu lehenengo elkarrizketa poliziarekin. Ez dago denbora markatuta, ez dakit nola esan, segun eta joerak, egoerak eta segun nola dagoen sistema eta plazak badaude gainezka edo ez, segun eta nola dagoen gauzak aurrera egiten dute eta errazago daukazu zure hitzordua edo ez. Eta lehenengo momentu horretan, elkarrizketatan, hobe da dena prestatzea. Baizik eta, agian badaukagu guk pertsonak egun batean, beste egunean joan behar direla poliziara. Eta ezin dute denborarik ondo prestatzeko bere narrazioa, bere historioa, frogatek eta guztiz. Eta pentsatzen dugu, pertsona hauek gehienetan bere bizitza salbatzeko etortzen dira. Eta gehienetan ere polizia eta estatuko gorputzak edo dira ez dira neutralak eta ematen diete hor bortxakeria eta indarkeria desberdinak pairatzen dituzte urtean zehar haiekin eta poliziara joatea hori dena laguntza behar duzu eta hori prestatzeko dena urduriekin dena ondo azaltzeko eta horrekin ere guk laguntzen dugu noski. Eta gero, denbora luze da, batzuetan hilabeteak dira, gehienetan urte bi, edo segun eta nondik etortzen zara, segun eta zein da zure nazionalitatea, guztiz desberdina da, baina eman behar da denbora. Ez da gauza bat, astebeteko gauza bat.
Errefuxiatuek badute babes sarea hemen Araba, Bizkai eta Gipuzkoan behintzat erakunde publikoei dagokionez badituzte errekurtsoak edo baliabideak jo dezaketela haiengana? Bai, gaude erakunde batzuk, baina ezin dugu guztiontzat gauza guztia emateko, hori da kontua, ezta? Azken finean estatuko sistema, hori, eskaera abian daukazu eduki behar duzu, beraz, hor sartzen bazara, badaukazu gauza batzuk ez dakit, plaza bat alberge batean edo horrelakoetan, laguntza batzuk eta bar. Gertatzen dena da, zer gertatzen da hori lortu baino lehen eta gero. Ezetz esaten badidate, gehienetan, edo baietz nola jarraitzen duzu zure itinerarioa, zure bilbidea. Eta horretarako gaude guk, refuxiatuekin, eta beste erakunde batzuk, Cruz Roja edo Akzen edo horrelakoak ere. Espainiako atzerritarren legea moldatu zen eta onartu zen moldaketa hori maiatzean, eta hori refuxiatuetan azerteko babes eskarei dagokionez kritika ugari jaso ditu. Diagnostikoa pixka bat egin duzu, baina zer aldatu beharko litzateke moldaketa horretan nazioarteko babes horren alderago egiteko? Legeldi berria gauza on batzuk dauzka, hori errotzeko prozesurako eta bar, baina guretzat da artikulo berezi bat non dagoen arazo gehiena. Eta da 126. artikuloa. Horretan, errotxe prozesua jartzen da ez dela berbera errefuxiatuen txat. Zu sartzen bazara estatuan migratzaile bezala eta zure 2 urte ematen duzu hemen errotxeko prozesura egiteko, ondo dago, baina zu sartzen bazara estatuan eta asiloa eskatzen baduzu, eta gero ezetz esaten didate edo, ematen duzun denbora ez da kontatzen, ematen du etorri berria zarela. Eta badakigu hori, asilo eskatzeko momentutik, lortzen ez baduzu, esaten badizute ezetz, agian 2-3 urte pasatzen dira. Eta zer gertatzen da, jendea hemen dago 3 urte, ezetz esaten dira eta etorri berria ematen direla. Eta ezin dute errotu horrezegatik. Eta orain arte, maiatzaren arte, hori egin genuen. Ezetz esaten dizute, orduan eman duzu hemen 2-4 urte, eskatuko dugu errotzeko prozesua. Eta lortu genuen, baina orain ja ez da posible artikulu hori egiteagatik. Lege honi dagokionez ez ezik, ikuspegi orokorrago bat egiten baldin badugu, nolakoa da alderdi politikoen jarrera errefuxiatuei dagokionez, alde handia egon daiteke agian alderdi batzuen eta beste batzuen artean, edo badituzte ezaugarri edo jarrera batzuk komunean euren artean alderdiek? 2 maila daude, agian diskurtso publikoetan eta horrelakoetan, behin eta berriro esaten dugu Euskadi harreragunea garela eta migratzaileekin eta errefuxiatuekin alde gaudela, eta mugitzen ari dira gauza, harreragune pilotoarekin, eta 2 zentro errefuxiatuentzako 2 zentro daukagu Euskadin eta horrelako iniziatiba daude. Baina gero nabari dago, gero politika publikoetan hori ez da isladatzen. Eta adibidez da legaldi hau, ez da beste gauza, beste kontuetan ere ikusten da. Azken finean hori gizarteratzeko prozesuetan ikusten da. Azken finean da gu eta haiek. Eta ez gu guztiogu elkarrekin, ezta? Eta pausu bat egin behar da. Eta gainera guztion artean, ez da posible bakarrik atzerritatik etorri diren pertsonak ez dira bakarrik mugitzen behar direnak erdigune bat sortzeko, baizik eta guk ere mugitu behar gara gure konzeptua, gure erak, gure guztia, vamos. Euskal gizarteari erreparatzen balin badiogu, zer nolako iruditegia uste duzu dagoela errefuxiatuen inguruan? Aldatu egin da azken urteetan daukagun irudia ere?
Agian bai, gero eta gehiago daudelako, eta lehenengo momentuan, ez dakit, 2017 edo 2018an, beste gauza bat zen Sirian egoten ari direnarekin, eta ja urte pasa eta gero, eta krisi pasa eta gero, bai, pandemia eta beste gauzak, ekonomiarekin, eta agian ja ez gaude hain eroso besoak irekitzean, baina, hala eta guztiz ere, oraindik badaude komunitario moduan gauzak interesgarriak gertatzen, migratzaile eta errefuxiatuekin. Kontua da, desgazte pizka bat dago, eta beste diskurtso batzuk ere hartzen ari dira erdigunea, eta bapatean epelan nengoen, ez dakit, 2 urte baino, baina orain da, bai, behitu, zer esaten ari dira horiek, beraiekin nago. Hemen daude zer egiteko edo laguntzak hartzeko, eta hori ez da. Azken finean, gehienetan, errefuxiatuak eta migratzaileak bere egoerak ez dira gureak, eta horrezegatik behar dituzte laguntzak eta horrelako estrategiak gizarteratzeko, ezta? Baina ikusten dugu, hartzen dugu txartxat, eta ez da hori. Eta pilpilean dauden diskurtsoak beste gauza gertatzen ari direnekin, hor daukagu. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Marta Garziatera, mila esker Amaikara etortzeagatik. Eskerrik asko. Gaurko albistei begira jarriko gara orain, Euskal Konfederazioak behatokiren dimisioa eskatu du. Uztailaren 7an Euskarari trufarik ez lelopean agerraldi jendetsua egin dute Baionan hainbat eragileek. Sehaska, AEK, plazara, euskarazko hedabideak, hainbat euskaltzain eta euskalgintzako beste hainbat ordezkari bildu dira, Pirinio Atlantikoetako departamentuaren egoitzaren aurrean, euskararen aurkako jarrerak salatzeko. Ikusten duguna da trufan ari direla, azken 2 urteetan ez da intzenamendurik izan. Beraz ez dugu orai esperantzarik desblokatuko dela, beharko da, eperen etorkizuna zalantzan da. Euskalgintzak berriz ere galdera zuzena egin dio euskararen erakunde publikoari eta bere ordezkariei. Hizkuntza politikak ausardia eta baliabideak behar dituela azpimarratu dute, eta euskararen erakunde publikoaren aurrekontua 165 handitzeko eskatu dute. Hala ere, Euskal Konfederazioak salatu du, euskararen erakunde publikoko kide guztiek ez dutela borondate politikorik bide hori hartzeko. Frantziar estatuak esaterako gehienez, 100.000 euroko igoera iragarri zuen euskararen erakunde publikoaren azken batzarrean. Bain gainan, EPEk ezagria zuen beharra 175 emendatzea beren aurrekontua. Gibel egin zuten, eganez, 200.000 galdetuko zutela kide bakotsari, adostasun bat bazutela horren inguruan, eta azken berrietan emendatze hori 100.000-tan jautsi da, eta horrek ez ditu estaltzen. EPEk finkatu dituen helburuak, euskalgintzak behar dituen neurriak eta euskarak behar dituen baliabideak. Euskararen erakunde publikoaren bide horri berriaren inguruan gertatu den atzera pausoa, porrot politiko gisa definitu du Peio Joraiuriak, eta ondorioz dagokion ardura hartzea eskatu du Euskal Konfederazioak. Bereziki gogor hitz egin dute Maider Beotegiren jardunaz. Euskararen erakunde publikoko buru izateaz gain, Pirinio Atlantikoetako departamentuko ordezkaria ere badenez, haren ardurapean kokatu dute azken asteetako blokeoa. Egia bada, departamentua ikutrietan haitu dela alde hortaik, departamentoen ordezkari den Maider Beotegi eta Euskararen erakunde publikoko lehendakari den Maider Beotegiri demisioa eskatzen diogu. Iruñako kariketara ingo dugu salto, urtero lez San Ferminetan poliziak tiro zildako Germán Rodríguez gazteari omenaldia egin diote. Urtero bezala uztailaren 8an hemen Germán Rodríguez 1978ko uztailaren 8an
poliziak tiroz hil zuen tokian 100 lagun elkartu dira egia, justizia eta erreparazioa eskatzeko, eta gaur sorpresaz beteriko eguna izan da Roxalen, Ramon Martikorena eta Fermin Bantzia bezalako abeslariek hemen parte hartu dute omenaldian, eta beste erakunde eta eragile batzuk ere haiei babesa adierazi diete. Calla, no remuevas la herida, llora siempre en silencio, no levantes rencores, que este pueblo es tan pequeño, eran otros tiempos. Calla, no remuevas la herida, llora siempre en silencio, no levantes rencores, que este pueblo es tan pequeño, eran otros tiempos. Garai batean ezen benetako egia lortu eta jarraitzen dugu hainbat gauza oraindikan ezagutu gabe, hain zuzen ere agiri ofizialak desagertu diratelako edo izkutatu dituztelako, sekulan ezen egin justizia, esateako Germanen inguruan ireki zituzten sumarioak eta horrela berehala itxi zituzten, 1982an esateako artxibatuta zeuden gertaera hoien inguruan irekitako sumarioak eta ordainik ez da egin. Tirokaturik hiltzena, nonago, German Iruñeko lagun fina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, tirokaturik hilintzena. Hizkuntza inklusiboaren erabilerak jokabidean nola eragiten duen aztertu du ikerketa batek, adi ikerketaren emaitzei. Laura Belaplo, Marina Ortega Andres eta Marta Deperiz ikerlariek egindako hizkuntza aldaketa sozialerako tresna, hizkuntza inklusiboaren erabileraren ondorio batzuen azterketa teoriko eta empirikoa ikerketa aurkeztu du Emakundek. Azterlana Emakundek emakumeen eta gizonen berdintasunari buruzko ikerketa lanei ematen dien bekaren emaitza gisa argitaratu da, eta gizartean aldaketa bat lortzeko bidean aurrera egiteko hizkuntzak duen potentzialtasuna hobeto ezagutu nahi du. Ikerketak erakusten du hizkuntza inklusiboa erabiltzeak eragina duela gure portaeretan. Azterlanaren arabera hizkuntza inklusiboa erabiltzea lehendik dauden genero ezberdintasunak ez areagotzeko garrantzitsua da. Hizkuntza inklusiboa erabiltzearen kontrako argudio ugari baliogabetu dituzte ikerketaren bidez. Hizkuntzaren ekonomiarena, anbiguotasun faltsuarena edo genero gramatikalaren eta sozialaren arteko nahasketa hain zuzen. Azterlana gauzatzeko 3 ikerketa esperimental egin dituzte. Bat euskaraz, EHUko ikasleekin eta 2 gazteleraz, 18 eta 75 urte arteko herritarrekin. Gaztelaniari dagokionez, belak adierazi du hizkuntza inklusiboa erabiltzeak apaldu egiten duela munduaren begirada maskulinoa. Euskarari dagokionez berriz ondorioztatu dute genero markarik gabeko testuak interpretatzeko orduan, joera handiagoa dela gizonak hautatzeko emakumeak baino. Edonola ere, ikerlariek adierazi dute ohiko erresistentziak antzeman dituztela, hainbatek argudiatu baitute hizkuntza inklusiboa erabiltza zaila dela, edo hizkuntza baino larriagoak diren beste arazo batzuk daudela. Euskarari dagokionez hala ere, gehienek adierazi dute egokitzat joko luketela emakumeak esplizituki aipatzen dituen hizkuntza inklusiboko estrategiak abian jartzea. Halakoen berririk ez badute ere. Horiek horrela 3 ondorio nagusi nabarmendu dituzte. Lehenik eta behin, hizkuntza inklusiboa erabiltzeak alborapen maskulino bat saihestu dezakela testuinguru batzuetan. Bigarrenik, hizkuntzaz gain beste faktore batzuk ere eragina daukatela pertsona baten generoa irudikatzerakoan. Eta hirugarrenik, hizkuntza inklusiboaren erabileraren kontrako argudio batzuk ez dituztela ikerketa zientifikoek babesten. Euskarazko aisialdiari dagokionez, espedizioaren 2. asteari ekin diote Euskara Abenturako gazteek. Ikusi. Espedizioaren 2. asteari ekin diote Euskara Abenturako gazteek. Espedizioaren lehenengo eguna auritzen hasi dute eta Euskal Herriko herririk altuenera abiatu dira, Abaurre gainera hain zuzen.
Herri hau itsasmailatik 1050 metrotara dago. Hala ere, antolatzaileek azaldu dute, Auritz ere altu dagoenez ez dutela horren besteko altuera igo behar izan. Beraz, Euskarabenturako gazteek etapa luzea baina aldapa gutxikoa izan dute espedizioaren lehenengo egunean. Dena den, euria izan dute bidelagun etapa guztian zehar, eta horrek hortzadarraz gozatzeko aukera eman die. Gozetuta eta bustita heldu dira baurre gainara, baina hurrengo egunari begira masaje tailerra egin dute. Horretan erlazatzeko aukera izateaz gain euren giharrak nola deskargatu ikasi dute. Espedizioaren lehenengo asteko balorazioa ere egin dute, eta pozik adierazi dute abenturaz gozatzen ari direla. 7 egunetan zehar leku eta jende asko ezagutzeko aukera izan dutela gaineratu dute. Esaterako, Maulen Euskal Herria zuzenean festivaleko kideak ezagutzeaz gain, Ziberutz taldearen bizita izan zuten. Pagolan Gaia elkarteko kideekin herri kiroletan ibili ziren, eta Larzabalen berriz Ostibarreko basandreek euren historia eta antolaketa azaldu zieten. Uztailaren 31an emango diote amaiera aurtengo Euskarabenturari, Euskal Herriko hainbat eta hainbat herri ezagutu ostean. Edizio honetan 126 gazte dira abenturaz gozatzeko aukera izan dutenak. Lan munduan jarraipen zabala izan du Bizkaiko autoeskolen sektoreko lehen greba egunak. Ela eta Komisiones Obrerasek deituta greba zikloa hasi dute Bizkaiko autoeskolen sektorean. 400 bat langile izan dira mobilizatzera deituta eta sindikatuen esanetan jarraipen zabala izan du deialdiak. Goizeko lehen orduan Bilboko Kasila Iturrizar parkean elkarretaratzea egin ondoren patronalaren egoitzaraino egin du bidea mobilizazioak. Ibilbidean zehar plantillaren erosteko ahalmena bermatzea eta lanaldiaren murrizketan aurrera egitea eskatu dute. Langileen batzordeek adierazi dutenez mobilizazioak argi utzi du langileak nazkatuta daudela apabi patronalaren immobilismoarekin eta negoziaziorako borondate faltarekin, eta patronalaren immobilismoaren aurrean mobilizazioekin jarraituko dutela jakinarazi dute. Hilaren 16an eta 21an antolatu dituzte greba egun horiek. Patronalarekin 7 bilera egin ostean egin dute lehen greba eguna uztailaren 8an. Sindikatuen arabera patronalak ez du proposamenik aurkeztu sektorearen eskaera nagusiei erantzuna emateko. Irakaslei bereziki soldata KPIaren arabera eguneratzea, lan osasunean hobekuntzak egitea eta lanaldia murriztea eskatzen dute langileen ordezkariek. Administrazioko langileen kasuan proposatutako neurriak nahikoak ez direla iritzi dute, ez baitiete lan kargei eta kontziliazio premiei erantzuten. Gauzak horrela, Ela eta Komisiones Obreras sindikatuek negoziaketetan aurrera egin ahal izateko proposamen zehatz eta eraginkorrak mahai gainean jartzea eskatu diote patronalari. Halaber jakinarazi dute negoziaketetan aurrera pausorik ematen ez badira, greba egun gehiago izango direla. Besterik ez gure aldetik, Amoma taldearen Ururdina kantarekin agurtuko gara gaurkoan. Ongi izan eta laster arte. Batetik jausten, amestu nuen bartez nintzela inoiz hausten. Odeia usten doa desagertu da oso, erreka batera heldu behar lehen bailen. Esan nuen ozen, hilko nazela pentsatu, ez dut ikusten ezer beste tantekin abatu. Gure ordua zen dana alda bukatu.
gertatu hitzen bidez ikusten nuena. Korronteak nau kontrolatu izango balitz zirena. Bombota kutsak esan zidaten eskutsatu. Aktu jami lutsa musika biderik onena. Non izango etena. Basuaren uinak urdin ederren doinu gordinak. Gitarrak arrainen ezurretan ditu traste finak. Errenoan arren errespetatu zurrudinak.